Laborariak kexu idortea pairatu duten 3 laboraritatik batek laguntzarik jaso ez duela salatu du ELB sindikatuak lurralde eta itsasaileko zuzendaritzaren Baionako egoitzaren aintzinean. Denak kaltetuak izan arren, batzuek laguntzarik ukan ez izana deitoratzen dute. Arratsalde on ikusentzuleok, azken egunetan erruz bota du euria, baina premiak agerikoak dira eta beharko balitz Ego Lapurdin urredangarria bermatuko luken larrialdi saria ireki berri dute eta ura ez beste edari bat ere ezagutuko dugu gaurko saioan, egiazkik Eusko Rona atera berri baitu. Hau guztia datozen minutuetan hemen iparraldearen orenean. Idortea pairatu duten 3 laborarietatik batek laguntzarik jaso ez duela salatu du ELB sindikatuak lurralde eta itsasaileko zuzendaritzaren Baionako egoitzaren aintzinean. Laborari guztiak kaltetuak izan direla nabarmendu du eta batzuk baztertzea injustizia dela deitoratu du. Azkenean zonbaitzuk beste batzu behin kalteatuago izaitia konpreitzen alditeike, baina zonbaitzuk laguntzetak bazter izaitia hori ez da erreski ulergarri. Laguntza jaso ez dutenen kasua salatzeko kolektiboki errekurtsoak pausatzea erabaki dute eta eskaera bereziak egin dituzte. Errefusatuak izan diren dosier horiek berriz aztertuak izaitia eta ere bada bigarren eskaera bat da konprenitzia nola, ze kalkula motaikin nola iten duten batzu onartzeko eta bestiak errefusatzeko. Laborari batzuen kasua konparatzeko eta problematika ulantzeko ELBek hitzordu bat izango du astezkenean paueko zerbitzuekin. Urredangarriaren odi sare inauguratu dute bitarten berriki. Iaz Ortzaizen kamioiak baliatu behar izan zituzten idorteari aurre egiteko, baina Ego Lapurdin esaterako ezinezkoa litzatekeela diote milaka kamioi beharko lituzketelako. Dans la Nive, l'autre qui prend de l'eau dans la Nivelle. Horregatik, larrialde sare honek 13 kilometroko sarea hain zuzen. Senperetik, barrunetik, urdazubitik hartzen dute urrestazioa eta beraz, sareak ura garraiatuko luke Errobi ibai ez baliatzen den Angeluko estazioraino. Ego Lapurdin, kostaldean 170.000 biztanlerendako ura segurtatuko lukete era honetan beharra izan ezkero. 13.000 metros cubes. 13.000 metro kubiko urredangarri egunean eraman dezake hegoalderuntz eta 8.000 metro kubiko iparralderuntz diote. Règle pas le problème de l'approvisionnement en eau, mais ça sécurise dans une certaine mesure. Ez du ur eskasiaren arazoa konponduko, baina seguridadea emanen du. 5 herritatik pasako da Arrangoitze, Arbona, Bidartea, Etxe eta Donibane Loizune. 80 milioi euroko inbertsioa izanen da denera. 2040 urbaliabideak 130 galduko direla aurre ikusi dute, eta ondorioz, pentsatzekoa dela ur fakturaren emendaketa bat egonen dela. À l'évidence, il faudra augmenter le prix de l'eau. Azpiegituretan ere lan asko egin beharko direlako diote, eta urtengo udan ere, ur eskasia izanen dugula aurre ikusi dute. Egiazki enpresak Euskal Ron berria aurkeztu berri du, eta Baionako kalostrapen dastaketa bat antolatu dute ezagutzera emateko. Fourt Arteaga Anaiz enpertarrak sarri joaten dira Kubara eta han sortu zen ron hau egiteko ideia. Izan ere, gure aita aspalditik Ego Amerika bizi da, eta guai duela 10 urte ganda Kubara bizitzera. Beraz gu noski urtero gaten gira gure aitaren bisitatzera. Jakin behar da Kuban, bada mugimendu handi bat Romaren ingurian. Beraz nahi ginuen egin zerbait Romarekin lotua zena. Beraz, hautatu dugu Roma etoraratzerat senperera, Euskal Herriko Rom bat iteko. Naiz eta baduen bertakoa egiten duen berezitasun bat. Gure berriztasuna da denbora erdiz hartzen dugu Armeniako upeletan eta beste denbora erdiz Irulegiko Arnoko upeletan. Armeniakak indarra ematen dako Romari eta Arno Suriak goxotasuna ematen dako. Beraz, naiz eta indarra izan, goxotasuna badu ber mementuan. Egoz daiteke iparaldeko dendetan, gure webgunean eta espero dut etorkizun labur batean egualdean.
Ikusentzuleok euskal kubatar zapore eta doinuekin agurtuko zaituztegu gaur. Arratsalde ona izan eta bihar arte. Arrantzaliak beti joateko urrutira.